Kaixoen, zule guztioi, eta ongietor reiterbeko puntutako masailera. Bueno, Xabi, gaurkoan zein dator gure artera? Bueno, bada, gaurkoan emakume ospetsu bat egongo da gure artean. Hain zuzen ere, Marie Curie. Jaso dezagun txalo bero batekin gaurko gonbidatua. Ongietorri.com programara. Eskerrik asko. Aspalditik itxaroten ari nintzen zuen gonbidapena. Bueno, asgaite izan ez delkarizketan. Noiz eta non jaio zinen, Mari? 1887an jaio nintzen, Basobian. Zenbat anaiarreba dituzu? Lau anaiarreba nituen. Sofi, Josef, Branislava eta Elena, baina Sofi aspaldi nituen. Zenbagaren aizpairo arreba zara? Gazteena nahi. Nola pasatu zenuen haurtzaroa? Gogorra izan hartzen? Bai, nahiko gogorra izan zen. Izan ere, txikian nintzenean, nire aizpa Sofi hile egin zen. Eta bi urte geroago nire ama egin zen. Ondo ibiliak zara ikasketetan? Erreza hartzen zuretzat? Bai, bueno, egia esan da gehienetan nire gelako azkarrena nintzen. Bai, oso erraza ziren, baina ikastea asko gustatzen zitzaidalako. Zenbat urterekin graduatu zinen? Enaiz oso ondo gogoratzen, baina uste dut 15-16 urterekin graduatu zinen. Zein urtetan lizentziatu zinen matematika eta fizikan? Nik uste 1891 urtean fizika lizentziatu nintzen, eta matematika 1894 urtean. Gutxi gora ere. Zein urtetan ezagutu zenuen Pierre Curie? 1891 urtean ezagutu nuen, batera lan egiten genuelako, baina hiru urte aurrerago hasi ginen ateratzen. Noiz ezkondu zinen? Ateratzen hasi ginen urte bereko, uztailaren 26an. Zenbat alaba dituzu? Nire alabak Irene eta Eva dira, eta oso harro nago beraietaz. Hemendik bidaltzen dizez, bisu handi bada. Zein izan da zure asmakizunik hoberena? X7 trabankulua izan da nire uste nire asmakizunik hoberena. Nolatan aztetuz duratu zitzaizin uranioa aztertzea? Nire bizitzan lehenengo aldiz hartu nuenean izpian zeko batzuek ikusinik dizkio, eta horrek jakimina sortu zidan, biztu zidan. Geroztik aztertzen dut. Zein izan da zure saririko berenetako bat? Erradiologia arloan binobel sari irabazi dituen. Egia da lehenengo pertsona izan zarean nobel saria irabazten? Bai, bueno, lehenengo pertsona ez, hobeto esan da lehenengo emakumea. Jakin dugunez, aurten fizika emakumea da, zer gehiago dakizu buruz? Oso oroitzapen ona ditu, 1911 urtean fizikako nobel saria jaso duen, eta horregatik aurten fizikaren urtea da. Bidaiatzea asko gustatzen al zaizu, nora eta nola ibili zara? Bai, asko gustatzen zaizu. Leku askotan da joan naiz, baina gogoratzen ditudan batzuk Estatu Batuetara joan nintzenekoa eta Frantziara joan nintzenekoa dira. Edozen garaioetan joan naiz, baina gehien gustatu zaidana Pierrekin izan egin nuen bidaia izan Frantziara bizikletan izan zera. Zer hobi gehiago dituzu? Irakurtzea ere asko gustatzen zaitu. Egia da 20.000 eslotiko bileteetan zure aurpegi ateratzen zela? Bai, hori 1911 urtean gertatu zen, Polonia. Esan diguten ez zure biografiaren inguruan film bat egin dute? Egia da, film hau Melvin Leroniek egin zuen, eta nire alabak, Eva, nire idatzi zuen nire biografia. Sinis
honetan? Lehen bat, baina nire ama eta izta izirenetik agnostika bihurtu dut, hau da, ez dudala jaliketan sinisten. Bueno, Mari, eskerrik asko etortzeagatik. Ez horregatik eta zuei nire gonbidatzeagatik. Agur, Mari. Agur, mutilok, eta ondo ibili.